Presioari esker etxegabetze oralki gelditzea lortu da eta negoziaziorako bidea zabaldu da. Hala ere ez dute momentuz etxegabetzea behin betiko gelditu eta hori da eskatzen duguna eta ez dute alokairu soziala luzatu dutenaren bermerik mahai gainean jarri. Aprilaren 4an beraz ez da etxegabetzerik egongo, baina ez digute ziurtatu data berri bat jarriko ez dutenik. Pilota lakaizaren teilatuan dago, eta edozein unetan familia igarotzen ari den infernu honi amaiera eman diezaioke. Alde batetik, behin betiko etxegabetzea geldiarazi, eta bestetik, aritzi eta bere familiari alokairu soziala berriztu. Ez da CaixaBankek familia bat etxegabetzen duen lehen aldia. Ez da zaurrigarritasun egoerari erreparatu gabe jende haien etxetik botatzeko erabakiari tinko heltzen dioten ere. Duela hilabete batzuk kalera atera ginen, gure etxaiak seinalatzeko, eta etxebizitzak negozio izaten jarraitzen duten bitartean, auzokideek kaleratzen jarraituko dutela irmo aldarrikatzeko. Etxebizitzek negozio izaten jarraitzen duten bitartean, gure etxe eta auzoetatik botatzen jarraituko gaituzte. Horregatik, auzoko agente desberdinak, Kaixo Konpartsa, Pituzka Talde Feminista, Zurbaran Barriko Jai Batzordea, Uribarri Prespa Plataforma Soziala, ASET etxebizitza sindikatuarekin batera, mobilizatu gara aritzen eta bere familiaren etxea defendatzeko. Borrokan jarraituko dugu, jakin guzti hau herri mobilizazioari esker eta lan sindikaliari esker lortu dela, beraz haukazue eta borrokan jarraitzera animatzen zaituztegu.